Jaun-andreok, arratsaldeon, gure bihotzek poza eta atsegina hartzen dute, zuek hemen guri laguntzen ikustetik, eta agurtu egin nahi ditugu jarraipena streaming bidez zuzenean egiten ari direnak ere. Hilabete honetan, areto nagusi honetara bertaratzen gaituen protagonista Miren Agur Meabe da. Eta ez bakarrik genero ezberdineko lanak idatzita bide luzea eta arrakastatsua urratua duelako literatura munduan. Baita ere eta bereziki poema liburu berria argitaratu duelako. Hain zuzen, Susa argitaletxearekin prestatu duen Nola gorde errautsa kolkoan. Musikenerekin lankidetzan, Koldo Mitxelena kulturunetik osatzen dugun poetika jardunaldien baitako hitzordu honetan, Nola gorde errautsa kolkoan Meaberen liburuak biltzen dituen olerkiak ardatz izango ditu gaur ospatzen dugun ekitaldiak. Dakizuenez, poetika izeneko ekimen honek euskaraz naiz gazteleraz diharduen egungo poesiaren aldeko autua egiten du. Euskal Herriko eta Euskal Herritik kanpoko ikusmolde poetiko bizienak agertzeko. Bizitza gure indar guztiaz berritu eta arnastu beharra dugu, egunero zuloz betetzen gaituen krisialdi larri honetan, eta premia gorri hori sakon nabari da. Gurea bezalako kultur programaziorik apalenak ere jasotzen ari diren erantzunean. Alaiago, kartsuago, bihotz zabalago, ausartago, maitasunez beteagoak bihurtzen gara horrelako emanaldien ondorenean. Kulturak edukiz kutsatzen gaitu. Bizitza kutsagarriagoa zaigu onuraz kulturaren airean azkeneraino. Programazio apala esan dut lehen, hala da gurea, apala, baina ederra. Apala, baina emankorra. Apala, baina aberatsa. Nagusiak baitira poetak, nagusiak poesiaren gaian adituak, nagusiak musikaren muinean musikariak. Gertukoak eta aldi berean goi arnasekoak baitira gure gonbidatu nagusiak. Orain dela aste gutxi batzuk bere poema liburu berriaren irakurraldia egin zuen hemen bertan Leire Bilbauk, Jolanda Arrieta literatura ikerlariaren eta Claudia Aldunzin musikariaren laguntzaz. Eta modernitatearen erreferente gisa erakusteko argazki aproposa osatzen dute gure gaurko gonbidatuek ere. Poz handiz aurkezten ditut. Carmele Castillo, biolontxelo jolea, musikeneko ikaslea, bigarren ikasturtean, Euskadiko musikari gazteak lehiaketan sariduna, eta benetan pozgarria da. Carmele Castillo bezalako musikari artista gazteak eta hain distiratsuak gurekin edukitzea. Arratsaldeon, Carmele, hor zaude, mila esker, mundua jasotzen duzulako zure arizko instrumentuan. Miren Agur Meabe, plazer handiz agurtzen dut ere, Agur Meabek lantzen dituen eremu ezberdinetan adierazpen eta bere bizipenen batasuna badago ere
beragan ahots biografikoa eta ahots literarioa bat datozen arren gaur, bere ahots poetikoaren lekukotza utziko digu. Zorte handia izan dugu, eta benetan eskertzen diot etortzeko erakutsi duen prestutasuna. Eta azken tokian jarri dut Igor Estankona adiskidea, berari emango diodalako hitza segituan, eta bere hitzaurreak hasiera emango diolako ekitaldiari. Dakizuenez, poeta da Igor Estankona ere, eta bere 5. liburua argitaratu zuen iaz, Moskito izenburu ziztatzaileaz. Distira berezia duten poeta gonbidatuen gure zerrendara, deituko dugu, datozen hilabetetan, baina gaur poesia kritikari, aditu bezala gonbidatu dugu. Ibilbide luze bezain sendoa egin baitu generoan, eta hor ere utzi du bere zigilu propioa. Poesiara hurbiltzeko eta ura dastatzeko bere ikuspegi argigarria. Bai, Igor Estankonaren argitasunaren bila, dabilen moskito horrek pertsonoi gaitz larriak kutsatuko dizkigu. Berotasuna, jakinduria, hitzaren lana eta poesiari maitasuna. Mila esker Igor, miren Agur Meaberen poesia irakurlearen begietan jartzeagatik. Eskerrik asko, hiruoi, eta berriro mila esker zuei hemen egoteagatik. Igor Estankona, hitza zurea da. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Jose Luis, miren Agur, nigan pentsatzearren hitzaurre hau egiteko, ederra da, irakurketetara itzuli naiz eta berdetu ditut aspaldiko hainbat sentsazio. Baina zer egin behar diozue miren Agur Meaberi? Disekzionatu, behatu, pisatu egin behar alduzue, musukoak kendu behar aldiozue. Zertan ekarri nauzue ona, Jose Luis? Gurean, 5. aurra jaioko da aurki. Laster plantatuko baikara plantatu ere ekainean. Neskalaguna jada, astun eta luzaro eritzita dago. Agian, apur bat lehenago erretiratuko naiz, baina entzun nahi nituzke poema pare bat edo 3 miren Agur. Miren Agur Meabe aztertu gora duenak espaitu miren Agur Meabe atzituko. Badaude idazle batzuk, poeta batzuk, azalpena behar dutenak. Beste batzuk sentitu egiten dira. Hitzen ordena euren horri zurian balitz legez, izarren ordena zeruan. Miren Agur Meabe horietarik da. Azken aldian igartzen zaio ez dakiela zer egin errautsekin, non gorde hainbeste lehenaldi, hainbeste etorkizun. Miren Agur Meabek ez daki disimulatzen, eta denak emanda idatzitako poesia hori da hain zuzen, atsegin duguna. Batzuetan pausatua, beste batzuetan arean irrefleksiboa. Narratiban ere areatzak zapaltzea gustatzen zaio, baina nik bereziki, bere poesiako errealismo elegantea dut atsegin. Amak esaten zuen gaztetan, Maurino Jararen antzan zeukala. Pizka bat bai, ama azalfinekoa zen, zimur gutxikoa, dendako gerizpeari esker. Etzen arroa,
baina harro zegoen bere azalaz. Hor nonbait badago, amak atsekabeak hartuko zituen nire kausaz azken urteotan. Hobe dut jendeak esaten didanarekin geratu. Atergabe adierazi ahal izango nuke ama. Atergabe adierazi ahal izango nuke ama. Esaldi hotzak, esaldi beroak. Memoriaren koadernoak ere halakoxeak dira. Hotzean oroitzen denean, gori-gori zegoena. Eta lizentziak hartu behar dira derrigor, egia esan nahi badugu behintzat. Autentikotasun liriko horretan da maisu edo maistra, Miren Agur Meabe. Ea goiztu orduko iristerik dugun, eremu antzu hori mugatzen duen barkamenaren lubakira. Errepaso bat eginez gero bere obrari, nabarmen ageri da hizkuntzaren eta hitzen eta adierazpideen eta erritmoaren lesio guztiak jada gaindituak dauzkala eta iritsita berez idazten dutenen lurraldera, nabarmen ageri zaio nioen, hainbat ahots eta konplikazio biltzen direla bere liburuetan. Alabaren ahotsa, amarena, sumendiarena, leuntasunarena, biolentziarena eta are idazlearena ere. Baina ez lehen bezain protagonista idazlea, ez lehen bezain metaliterario. Orain Farrokhzad, Moga, Bronte, Atwood, aipatu egiten ditu, baina berea esaten du, esaten ari dela igartzen etzaiolarik. Foruj, hemen ere elurra ari du zure ilobi gainean bezala. Agian izpizuriok ez dira elur giloak, deslai utzi gaituzten aingeru miopeen lumatxak baino. Edo zifrak, minaren koska zenbakaitzak. Eta bizitak dauzka Miren Agurrek ametsetan. Azken Nola gorde errautsa kolkoan, antologia baten gisakoa da. Liburu zutegi honetan urtzen dira diskurtso feminista eta etxipengarria. Liburuaren antolamendua eta eitea, poema bakoitzaren teknika, orain narratibo, orain lirikoa, tentsio puntuak non dauzkan, horiek denak ahazturik irakurri nuela dut akorduan. Guztiaren metabolizazioa da Nola gorde errautsa kolkoan. Noiz utzi genion amesteari? Non dira gure ilusio existentzialak? Ara izuri zituen bere deabru, bere aingeru guztiak eta bere ibilbidearen zati handi bat. Paradogikoa da, baina liburu honek, Miren Agurrek gaur itxiko duen etapa honek, freskotasun bat dauka berezkoa. Ez datorkiona berdetasunetik, ez bada heldutasunetik. Azken liburuko azken poemak inoiz idatzi zuen lehen poemaren antza du. Omegatik alfara doala dirudien bizitzaren errekan behera eroango zaitu Miren Agur Meabek gaur. Entzule. Haurtzarotik azken zaurietaraino. Geruzak eta geruzak dauzkan poesia klase bat delako hau, gure literatura arean zurrunean, haize kontra doana. Narraskeriaz eder eta edertasunaz normal ari dena. Gozatu.
Arratsaldeon danoi, mila esker, etortziarren. Eskerrik asko antolatzaileei, Koldo Mitxelenari, eskerrik asko Jose Luisi, esanik ez. Eta Igor, ez zaitut hemendik ikusten, baina bueno, garbi dago, aurkezlerik aproposena aukeratu dugula, ze ez nekiena ere esan duzu. Bizotzez eskerrik asko. Bueno, Karmele, hor alboan dago, Bachen musika izango dugu nagusi, musika barrokoa, Bachen lehenengo suita sol maiorren. Eta suitori osatzen duten dantzak, baina tarteka poema luzeago batzuetan musika erromantikoa ere joko du. Saint-Saëns, Fauré eta Rachmaninoffen zatiak. Bueno, nola gorde errautzakolkoan, ez dakit oso izenburu pretensiosoa den hau, zebenetan uste dut ez dagoela metodorik bizitza kudeatzeko, ezta? Bizitza azken batean horixe bihurtzen baita. Kolkoan metatzen diren errautzak manejatzea. Liburu honek 6 atal ditu eta atal bakoitzeko 2 poema irakurriko ditut. Lehenengo zatia, album bat, memoriaren zatia da. Niri gustatzen zait holan deitura xelebreak eta asmatzea, eta orduan atal honi deitzen diot atal autokostumbrista. Ai ez nada. Eta autokostumbrista zergatik. Bueno, hemen nire haurtzaroko oroitzopenak daudelako, agertzen da eskola, agertzen da familia, agertzen da erlijioa, agertzen dira gure heziketan zerikusi izan duten eragin askok, baina hemen agertzen den ni hori ez da beti ni individuala, baizik eta gu kolektibo batera zubia izan nahi duen izen ordain bat, ezta? Lehenengo poema, album bat, hau da, oroitzapen multzonetatik, lehenengo poema da, helduaroaren talaiatik atzera begiratzen duen emakume baten ikuspuntua. Eta izena du Nire Fenis Canariensis. Niri latinajoak eta asko gustatzen zaizkit, baina kasu honetan Fenis Canariensis da palmera edo palmondo mota baten, espezie baten izena. Eta halako palmera bat daukagu guk gure familiaren hortuan, Lekeition. Kasu honetan neure alterregoa bihurtu dena. Familiakoek zaintzen zuten lehenago, baina orain ez dago hori nork zaindu, eta buruko min galanta bihurtu zait. Horregatik agertzen da nire liburu gehienetan. Nire Fenis Canariensis. Palmondoa eta biok adin berekoa gara. Hasten ikusi dut eta orain berak ikusten nau ni zahartzen. Geratzeko etorri zen, bizitzak batzuetan, aurretiaz kalkula ezin daitezkeen probak ezartzen baititu.
palmondo bat betiko da, diamanteak lez. Gauean bere buruarekin mintzatzen da, iritzar bateko zubi metalikoan bakarrik legokeen emakume bat bezala. Edo txilioka esaten du nire izena. Entzungor egiten diot nik, badakit gaixori dagoela. Ez dauka beldarren arrastorik osto erorietan, etzaio koroa abaildu. Hala ere, beldur naiz ari begiratzeko. Nire laguna isolaturi dago, biok ala biok egiten dugu intziri neguko haizearekin. Eguzkiak, ira txikiak ernearazi dizkio betileetan, untza zigizaga dabilkio izter bakarrean gora. Lore mulko laranjak ditu berbaparrasta. Esan, arren, zein den zure azken guraria, Feniz hegaztia ezaren Feniza. Palma aiarrekin aterpea egin genuen kuadrilarentzat. Lagunetako batek aipu hau ekarri zigun abuztuko arratsalde batean. Esan zuen Epikurok, lorategia eta lagunak, ez dago beste erremediorik. Uste dut arrazoi zuela. Aladino Sandor Maraik, La Mujer Justa liburuan. Gonbidatuek barre egin zuten posez, kopekin topa egitean, sumatu ere egin gabe, palmondoak bere buruaz beste egitea erabaki dezanean, airean altxatuko gaituela sustraiekin. Luze hitz egin behar dut nire palmondoarekin. Edonork ez dauka eta palmondorik. Edonork ez dauka ez, aurpegi biko paturik. Bata lekukotza dena eta bestea mehatxu. Kromoak. Galtzen ikastea. Kromo bakoitza zen aingeru baten botoa. Brillantinak, atzamarretan itzatzita, maga bihurtzen gintuen. Zilegi zen kromoari putz egitea punteria doitzeko, baina zoria ez zegoen beti norberaren alde. Agurra onartzea. Bere kromoen kajan galdutako neskatxoak, tinta txinatarrez diardu bihotza pintatzen. Potxingoa moilan. Zeure buruari begira zaude potxingo batean, eta ostadarrak apaintzen dizu aurpegia. Paradisu zahar batera zaramatza gasolio aztarnak. Argiak atzenengoz atera du mina, zure ektoplasma uretan ezabatu orduko. Barrenean ikusten zara, lore artean istripua onarturiko Ofelia bat bezala. Eztabaidan zabiltza guardasolaren muturrak zure islari diktatzen dizkion zirkuluekin. Iletargiak atoan dakartza, eguzkitan sendatzen jarritako potinak, galipota, ondarrean utzi eta ondarrak jandako oinatzak, algen usaina hilean, kresalaren agonan. Arraunez mintzo den abesti badinozu, murmurka. Zure ninian endredatu zenean izurde ilurren haren ninia, horrek iragarri zituen betiko zure zoriak. Atzarekin puztuko duzu bela, purpurinaz jantziko arrankilak. Belarriak estali behar dituzu, marinel baten ahotz hilgarria esaditzeko. Pintura zipristinduriko galtzadarriak zer dira? Festarako makillaje laginak. Maoizko amantalak balkoietan zer dira? Eskatak lentejuela. Noraiu gertuak zer dira? Karroza mugigaitzak.
Estrepu bi dauzkazu eskuturretan, ezerezari lotzen zaituzten berbaminen txikotak. Zergatik etzen nuen ikasi amuekin olgetan? Arrainen noblezian sinisten zenuen horri, karrakatzen dabilzkizu bihotza, botanika formula berriak ikertu bitartean. Zigoan arrantza eginda, zeure burua atera nahi zenuke putzutik, baina ariak palt egiten dizu, eta irudiak iez, eta urruztuak urruntzen usten zaitu, portuan aurrera, errautzesko bidean. Metodoa esten metodo honen bigarren atalaren izena pospoloak da. Pospoloak historiako asmakari handienetako bat izango dira, seguruenik. Eta hala deitu diet gure imaginarioan garrantzitsua diren hainbat emakumeri. Atal honetan, celebrity sorta bat topa dezakegu, 22. mendeko Ellen Ripley, Alien pelikulako tenientetik hasi, eta historia aurreko Ayla Cromagnon bitartea, ezta? Ayla Cromagnona bitartean. Multzo honetako poema bakoitzeko emakumearekin neure kezka bat adierazi nahi izan dut. Kezka horien artean adibidez parasitismo sentimentalaren arbuioa,
edo independentzia emozionala, edo emakumearen eta naturaren arteko harreman zarra, edo bakegintza, edo kultura klasikoaren pedagogia, eta beste batzuk, ezta? Orduan, gaurko irakurketarako aukeratu ditut prosasko poema bat, Mary Shelley protagonista zat daukana, eta bestea, beste 19. mendeko, beste 3 idazle, Bronte Aizpak. Mary Shelley eta bere piano gardena. Pianoa gardena zen, armazoia, tapa, sokak zuriak. Mary Shelley aulkian jarrita zegoen palmondo nano baten aurrean. Palmondoa beirate baten azpian, beiratea alabastrozko eskata apaindurik. Eskata haiek zera izan zitzezkeen, Maryren bular zanpatuak, Maryren mihinari ebakitako zatiak, Maryren burmuinaren erdia, Maryren betazpietako zirkupista. Itxasontziaren atondoan, Mary zurbila pianoa jotzen ari zen, hildako amarengatik, hildako semealabengatik, hotzak hildako aizpaorde eferengatik, jaiobako lerroengatik. Gizon bi albotik pasatu zitzaizkion salbatxalekoekin, baina ez zuten ikusi. Eta bera, teklak astindu eta astindu zebilen, bere eskuak balira bezala, galeoi baten mailuak galernarekin borrokan. Ekaitzaren mende zebilen Maryren maitea, hiltzear bera berriro ere bakarrik usteko, bizitza osoan legez, beste behin bakarrik eta beti. Zuk, nire idazkari lastanak, ordena itzazu nire paperak eta zeureak, maitan azazu. Eta pianoaren teklatutik lurrun piltzarrai algitzen ziren eta bakoitza mamu bat zen. Ama izan ez hitzaion ama, gauak irentzitako seme alabak, urruntasunak suntzituriko aizpa, testu ilaurtuak. Maryren birika albeoloetan, 50 urtetako estrogeno ilarretan, zelulen gazteluetan, arima zurtzean, taup egiten du elektrizitate zurrumurru batek, taup egiten du aragizko gargola batek, taup egiten du hasi errepikakor batek, erlojuaren orratz laburrak bihotzera apuntatzen dion bakoitzean, lokietan albaintzen zaion zuntzak. Mary Godwin, gero Shelley, zure maitea ito beharrean da hemendik ezurrun. Eta Byronek, zutik itsas leize baten aurrean, lerdokeriak aldarrikatzen ditu uluka. Hala nola, maitasuna bizitzaren parte bat dela giza semeentzat, baina emakumeentzat aldiz bizitza osotara. Eta orain, Portobeneren etxerako aire freskagarriak haren izena daukate eta Chanelen perfume bonbiltxoetan saltzen dira. Eta moilako hormetan grafitiak errepasatzen dituzte George Sandek, Montesquiek, Pasolinik, Dantek. Hitz gutxi batzuk nahikoa dira, historia gatzezko azal bihur dadin San Pietroren gangan, naiz Liguriako marinelen bodegetan. Merik ez du txalorik espero. Partitura digitala piano gardenaren gainean pasatu eta tremoloak naiz eskalak praktikatzen diardu. Kontrako estarrian, zauriak, ideiak, letrak, trangoak trabatu bitartean. Betaurrekoa galduta, ez du ezer ikusten. Bosgorailu elean iztunek afalordurako abizu eman dute. Kaioek zehazka kantak egin dituzte oka. Zientzialariak teorizazioan dabiltza poesiaren balizko almenaz materia bizigabea berpisteko. Eta Prometeo berriek beren patuari egiten diote uko. Dena da orbain itzela.
Emily Bronteren poema bateko bertsolerro bat da, nire poema honen goiburu. Zatoz, ibili gurekin. Otalurretako manikiak. Manikiak dira niretzat Bronte aizpak, Haworthen beren etxean dena iruditu zitzaidalako txikia. Eta oroitzapen hori gogoan nuela idatzi nuen poema hau. Hemen ere errautzak manejatzen ikasi behar. Otalurretako manikiak. Goizero, leihoa ireki eta batera kanposantua ikusten dute aurrean. Bizkor zeharkatu behar plazarako, elgorria duenaren etxerako. Trumoiaren alabak, 3 uso lupetz gainean, oinak zutan. Zuak azbetera goratzen ditu, gurdiek jasotako harrikizkirrien antzean. Etorri, ibili gurekin, dinozte. Bera denborak bihotz guztiak banatzen ditu, eta zu ezin zara salbu geratu. Ezara zu, aizpa, eskexatu, elur zuloa paparrean duzun zorbeltz bakarra. Geuk ere izan genituen geure erara, talaian iratzezko abia, tea zirikagoki basatian, alua nork miaztu eta espain mamiak. Orain zera da hori guzti hori, mendiaren kontra jo duen odei malatza. Errautza, errautza, errautza. Etxeko hormak zuri-zuri pintatu eta jauzi arte ibili arrendantzan, ezurrak txiki, astunegi izan dituzu beti. Gure jantzi parpailadunak, gure eraztunak, horratz titareak, oe joko dotoreak, gure meza liburuak, gure tintazko helburuak, kartoizko zaldia, galdine eta gondal eta angria, tuberkulosia, umez urztegia, denak dautza lurpean, denak hautza. Gaitzerdi, hilerri guztiak daude azpitik elkarlotuta, poskideok izan ditzagun gure autu-mautuak. Mamu bat biltzen du gaur zure ispiluak. Erdu gurekin, otalurretan da zure firua. Lehen esan dut nire liburuetan leitmotifetako bat palmondoa dela, baina orain konturatzen ari naiz kanposantuak ere nahikotxo agertzen direla. Lehenengo atala, atal autokostumbrista edo memoriaren abada, bigarren atala, atal mitikoa, hirugarren atala, atal alegorikoa da, eta izena dauka neguko bidaia.
Neguko bidaia hain zuzen ere da Schuberten Lied sorta baten izena, eta oso egokia iruditu zitzaidan deitura hau hemen kontatzen den bilakaera laburbiltzeko. Pentsatzeko ariketa praktikatu nahi duenarentzat bidea da, lokus ideala. Pentsatzeko ariketa eta pentsamentua aldatzeko ariketa. Eta nire bidaia hau ez da hasten paisaia natural batean, baizik eta hirian zer dagoen ikusiz. Eta bidaia egin ala, bidaiariak ikusten edo topatzen dituen gauzetan mezuak sumatu eta elaboratuko ditu metamorfosi bat gauzatzeko. Baina metamorfosia ez da bakarrik ego berria jaioatzerena, baizik eta esan dudan moduan pentsamentua aldatzekoa, eta horretarako oso importantea da hizkuntza eta aurrizkibidea. Horren artean des-atzizki, aurrizkia eta ez-atzizkiak. Gauzak deseraikitzeko. Hirian ibiltzeko jarraibideak. Soka ukitu. Soka ukitu bidegurutzeetan ez galtzeko. Umeltasuna aigarri. Umeltasuna aigarri zapatetan eta begien barruan. Arimaren pisuari zubietan biltzera deitzen dion zer hori. Paraleloan pentsatu. Paraleloan pentsatu errailek bezala eta diagonalki begiratu espaloian etzandakoari, mantari, ardobrikari, txakurrari. Kakaputza naiz, hobenukeen sekula jaio izan espanintz. Parkeetako sinfonia aditu. Parkeetako sinfonia aditu, txoriak urkatuz eta zuaitzen kimua koskadaka zikiratuz. Arkupeak zeharkatu. Arkupeak zeharkatu eta aldarez aldare jardun sosegoaren bila. Itzalen artean alderrai dabilen didoren pareko. Listua irentzi. Listua irentzi jauretxe arteko plaza bateko kamareroari galdetzean. Ekarriko aldidazu tila bat zikutarekin. Barkatu, tekila bat? Ez, gilda bat. Tarte batez museoetan bizi. Mendeen pildarrak bizi eskatadun amantaletan, burdin printzaz beteriko otzaretan. Bularrak igurtzi. Aragi abandonatuzko aingeru bi horiek igurtzi eta belak erretzen ikasitako hemeen larruan jarri. Hiriaren gogokoa izan nahi izan, ahapeka kantuan ari delarik. Kutxa bat naiz, zo bat naiz, karpeta bat naiz. Hemen, beti dago tokia beste piztia batentzat, jainkoaren zerrendetan legez. Egoak jantzita dituzula egiaztatu, jakinik ilunpean ez dela urrezko sagarrik. Oinetan geratzen zaizkizun behatzak zenbatu, uso gaixoa. Eta soka ukitu, soka ukitu, soka ukitu. Distantzia. Badago jenteri galdetu didanik ia poema hau. Pandemiaren sasoian itxialdian idatzitakoa den, distantzia gomendatu eta eskatu digutenez, baina ez aurrekoa da. Eta distantzia hartu behar daba, bide alegoriko hori egiteko, neguko bidaia. Distantzia da nire lekua. Nagoen tokian, airezko zutabeen gainean pausa ditzaken nire barrukiak eta txu egin sasi jainkoei. Haien ahotzek arramazka egiten didate atzetik, loreak landatzera jartzen naizenean, edo urpegia haize alde duen ubarroiari zo egitean. Hemen, askatasunaren baliokide dira, esteetako mina, zapatu iluntzea leioti begira, ezurren krakada konpainia piztiari gabe, latxe esiz mutu zaporeko arnaza geldoa,
asfaltoan zapaldutako tximeleta zuri beltza. Euriak ezabatu egin du nire argazkia bazterretan. Horrek esan nahi du, lagunek ez nautela aipatzen eta azkenerako denok sinistu dugula inoiz ez naizela bizi izan. Hor kanpoan, esferen balzak bienako tio bibo soinua dauka, baina norentzat da melodia hori? Infernua bakarka sekula zeharkatu ez? Edota itzulbidea abiatu orduko prestatzen dutenentzat. Nik neure buruarekin egiten ditut biltzarrak, hitzek pagamendua eskatzen duten gela hutsetan. Wanted, wanted, wanted. Bihotzean zepoa, eta garunetan izarrak, hauzikika ari naiz hausten, ariak naiz kateak. Oroi dudan zorionaz, zer egin ebatzi bitartean. Distantzia da, nire lekua, orain. Laugarren atala, ez dakit oso hitz egokia den, baina atali sozialena da. Dinot hitz hori hain igatuta dagoenez, eta tempo justo jarri nion izena, hitz joko bat egin nahi nuelako batetik tempo justo, musika tempo bat da, baina bestalde batetik uste dut horrela etiketa daitekela ironiaz gure garaia, hain zuzen justiziatik gutxi daukalako. Eta atal honetan munduarekiko ardura azaltzen alegindu naiz. Hemen agertuko dira, gerraetako biktimak agertuko dira, migrazioak, mugen itxiera, indarkeria, mota askotakoa, eta poemetako batean gogoeta bat egin nahi izan nuen guk horretan guztian daukagun parte hartzeaz. Horregatik deitu nion la mauvaise conscience, kontzientzia txarra. Gainera, poema honen hasieran Boskoren atseginen baratzea edo Jardin de las Delicias pinturaren aipu bat egiten da, gure munduaren
ustelkeria maila edo adierazi nahian. Atseginen baratze bat telebistan. Bosko bera ere zurbilduko litzateke ikusita. Lemuriako fantasmak metropolietan batzartu dira. Merkatuen logikak, sorkari itxurgak botatzen ditu mundura. Ganbaran zentauro zauritu bat besterik etzaigu geratzen, ezein balentria gauzatzeko ez gauza. Baletor norbait jaikitzen laguntzeko, oihukatzeko etzimena baino oldartsuagoa dela gogoa. Carpe diem gazesko batean disolbatzen ditugu pinpilin pausa diseinuak eta sugea zalen mudak, ideal usatuen erabez. Aho zabaia, umezaroko mistelak eta masustek eta mana magikoak hartuta. Hautza gara eta hautz bihurtuko gara. Bi ezerezen arteko txinpartak, nire lagun eren esanetan. Zabor digitalesko zorroak, bizkarra makur, aurpegia ikus ez diezagun, behatxulotik sodugun kartzela zainak. Flotean. Flotean utzi dut gorputza. Ekaineko hodeiek udaren promesa iragazten dute. Urpean boleroa egiten du paisaiak, laminaria beluskarek, tamarindo antzeko belarrek. Haitzetatik erauzitako muskuiluen markek, neure orbainak dakarzkidate gogora. Ondarra hartu dut eskuan eta askatu, horixe da gure naikarien xedea. Atabaka bat da ondoa, hemen behan norberaren tragediek ez dute muntarik. Flotean utzi dut gorputza, giza irudia jito mantsoan. Ikaratu egin naiz, hain zaude geldirik, esan dit gazte batek. Eta igerian aldendu da, besoak itxartxorien gizan. Rio Brabotik 1600 kilometrora, negarrez Rosa Ramirez. Seme hilobak auspez, ibaiko basatzan. Vatikanoko belaunalki Damaskoz jantzian, Frantzisko lehenengoa otoizka, andante kontenuto bat doakabeen alde. Babiloniako arrezietarantz martxan, ehunka gerraritxo, zigurata babesteko burdinasko uala. Palastakanoa urrertzeraino lantzu, nora aldegin duzu John Wayne. Zu ikustean altxatu egingo dira erregeak. Eta eguzkiak kalma zuria irmotu arren, zeruaren pisua nabari dut zorbaldan. Gris, utz, zor, mehatxukor. Azken esaldia San Agustini, San Agustin eskinitako otoitz bati lapurtu diot. Otoitza ez da nik egindakoa,
Ate hori da, 5. atalaren izena, atal elegiakoa, hileta kanta bat delako, hainbat poematan emandakoa. Dolu bat kontatzen da hemen, ez dolu bi egia esateko. Bata da desamodioaren dolua eta bestea da heriotz ondoko, benetako heriotza baten ondoko dolua. Horregatik aukeratu nuen atalari hasiera emateko Ruandako kanta baten zatitxo bat. Orain dela 30 urte ibili nintzen itzultzen Ruandan hasi, baina gaur egun Frantzian bizi den emakume nobelagile baten liburua, Eskolastike Mukasonga, eta lan hori egitean topatu nuen kantu hau. Eta bi bider gau izanen duk I galtzean. Bi dolu horiek dira atal honetan kontatzen direnak. Ate hori dauka izena, azken batean, bizi izandakoa pelikula txar baten eta amaiz gaizto baten moduan gogoratzen delako, eta batzuetan zoritxarrez oroitzapenak ez gaituzte baketan usten, ez da, horregoten dira kolpeka eta kolpeka eta kolpeka ate madarikatu baten moduan. Eskatzen zaio ate hori izteko, behingoz. Erromako hartxoriak. 7 7 aldiz hil zaitut. 7 7 baitziren Erromako hartxoriak zeruan, zuk eta biok, Tiber ibaiaren bazterrak korritu genituenean, berbetan, berbetan, berbetan. Arboletara datoz gaua pasatzeko, esan zenidan. Gaztela sosuak, Araba sosuak gurian. Horixe bera nahi nuen nik betiko, nire burua pausatu zure paparrean, mazta sendo batean bezala. Ni orduan beste bat nintzen. Ni nintzen zuk zure atzaz piztutakoa eta nik neure ondarra lesta xutua. Kilometroak egin zituzten nire zapatek, orduan txalupa, orain berriz katabutak. Erromako hartxorien arrabotza, saldoan gatoz baina bat gara, eta banaka hilko gara, bakarka. Hainbeste ibili beharra ezurren laberintoan barrena, hainbeste alfer erretura, zure austerrea haizean dela, 7 7 aldiz limurtuko zara nire kolkora. Eta bigarren poemaren izenburua kronika. Kronika hau oso ezaguna egingo zaizue, pandemiaren deskribapen estilizatu bat delako. Pasadan urteko martxoaren azkenetan idatzitakoa da. Blas de Oteroren goiburua dauka. Ematen du mundua bizkarrez doala oinez, itxaslabarretako gau beltzerantz. Ez zaude. Apokalipsiak festa jantzia ipini eta distopia hitzak ahoa goxatu digunean. Ez zaude. Baserrian hauntzak aumeak egin eta zure alabak ontzei iragarri dienean. Ez zaude jada. Supermerkatuko otarraizka paketean, Cocidos, etiketaren ordez, COVID-2 irakurri dudanean. Ez zaude. Hilkutxek txanda gorde behar dute, ejerzitoak zorrotzago estutzen ari dira mugak. Ez zaude. Geranioari galdetzen diot, nola eutxi, bete-betean joko nauen oinaztarririk etorri ezean. Ez zaude ez, zure lankideak kalera bota dituzte, dendak itxi, barazkiak sarrasteldu egin dira, artistak isildu. Ez zaude. Ganbara ustu dut, ilea tindatu, lapikoa astindu,
Amodioa zure itzalarekin egiten jarraitzen dut. Ez zaude. Andre Moskorti bat ujika dabil plazan, berarentzat delakoan balkoietako txaloa zaparra da. Ez zaude ez. Trakeotomiak, giltzurrun erausketak, zorabioak, isuriak, endotelio lehertuak, konbultzioak. Ez zaude jada, esan dut, bai. Bazeunde, esango zenuke Winchester bati oratuta. Kanpora, Satanaz, ni Rambo berria naiz. Triste jarri da mundua. Lakrimosa diesira, lakrimosa diesila. Minoro da absolutua, minoro da erlatiboa. Ez dakit non den zentzabidea. Olatuak, uhartea, kalatxoriak. Faltan dut zure atzkozkorren deia atean. Sekula izango ez dugun itzase eder luzea. Eta amaitzeko, azken ataleko beste poema bi. Azken atalaren izen ere, jokosoa da, ezta? Estigma zorizkoa, atal metapoetikoa da. Hemen, zergatik idatzi, nola idatzi, bakoitzaren erritualak, bakoitzaren puntu kardinalak, eta halako, buruko minak adierazten alegindu naiz. Azken batean, markatuta bezala gaude, eta naiz eta askotan pentsatu, boligrafoa alde batera utzi beharko genukela, ezinezkoa zaigu. Patologia moduko bat sufritzen dugulako. Orduan, atal honetako, atal metaliterario honetako poema esanguratsuenetakoa da Margaret Atwoodekin antzestutako elkarrizketa bat, nahiko neukenik Margaret Atwood etortzea nire baratzera, eta palmondo, Fenizkarerien zizorren azpian gin tonic bat hartzea hemen kontatzen den moduan. Hemen botatzen dizkiodan galderak elkarrizketa honetan dira nolabait liburu honetako metodoa ez den metodo honetako 6 atalen oihartzun bat. Atwood Andrea eta biok gin tonic bat hartzen Miramarren. Hemen beste Miramar bat daukazue, palazioa. Ez da hori, hau lekitxokoa da. Bide batez gonbidatuta zaudete, nahi duzuenean etorri, eta igual gin tonic ez, baina txakolina ipiniko dugu. Baratzean eman dugu arratsaldea, zume zurizko bezaulkietan jarrita, kiwi jasminen aterpean, Adelfaren koreografiari begira brisan. Hor dira hartasiak, arrastelua, aitzurra,
poeta orok behar dituen lanabesak. Urazkan hasi dira igelak beren silabak askatzen, beti bat, heriotzaren temperatura bezala. Zenbat hildako hemen, belar artean esnatzear, gure aurreneko malkoarekin batera. Sosoak palmondotik gorostira egaka nire galderari itzuri. Zertaz idatzi? Mai gainean paratu ditut aukerak, aperitifeko zizkamizken antzera. Memoria talkatuak zirrimarratzen duen nortasunaz, gure genealogiak hautsi beharreko markez, pausatutako tokietan begiak bakandutako zeinuez, indarkeria orotan bakoitzak itxasten dugun zeiluaz, desamodioaz eta doluaz, eta heriotzaz eta doluaz, eta damuaz, eta doluaz, eta doluaz, eta doluaz. Poesiaren misterioaz, zertarakoaz, muga egunaz. Elurmaroak ez daki ura denik. Errautza zer da? Zer izan zen oroitu ezin duen hautsa. Xilik, eten dit Margaretek gogoeten jitoa, esku zimurrarekin neure eskuari helduta. Atera ezazu beste kopa bat, maidirez. Zer egiten duzun, ez du larregi inporta. Eta azkena irakurtzen, baina liburu eta azkena kokatuta, poema bilduman, baina lehena idazten, hauxe, eskaera hitzei. Poema liburu honetako testurik antzinakoena. Eskaera hitzei. Ez utzi hitzak lurretik urrundu nadin, ganaduaren atzetik, txibiaren odoletik. Zuen orin margotuak limurtu baninduen, xaloak zuek, nire lehen sostenaren loretxoa bezain. Ez honetzi hitzak, historia azaztu nadin, ideiaren logalduaz, fedearen giltzatxoaz. Zuen ahatzan izkoitzek zirri egin bazidaten luzaro, nire bendak egoziz zuen presio heltzean. Ez onartu hitzak nire gorputza aipa ez dezadan, bere lege aldakorrak, bere gainbera zuhurra. Bidarteak asko izan arren garraiatu banauzue, kakalardoak pasteltxo ofizialaren samaren azpian. Ez hilegitu hitzak, ofizio hau albora dezadan, naiz eta gordinak jo, naiz eta onurak jan. Azken obuluaren egunetik, beste bat ari naiz bilakatzen. Hitzok, enazazue baitu, Renoir adeitzuaren etzein eszenatan. Eskerrik asko, Carmelo. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta hurrengo batera arte. Merci. Bai. Carmele Castillo, 19 urte besterik ez, eta horrela Bach ekartzea, Bach-validaz, esango luke kuadrillako txistoso batek. Zoragarria. Eta 20 urte egin berri, miren agur meabe, ere euskal letretako hotxe nagusietako bat, zer dan gazte izatea eta palmondo bat zuretza bakarrik, izatea. Jun behar dugu, buruaz beste egin baino lehen, palmondoaz, ari naiz,
mundu guztia Noski, gonbidatuta. bai, eskerrik asko hiruroi, bihotzez, zuen maitasuna eta denboragatik. Eta gu horrela zaindu eta sendatzeko prest egotea asko eskartzen da. Eta eskerrik asko gurekin egon zareten guztioi ere, zuen txalo eta bultzadarengatik. Asko eskartzen da hori ere. Gogoratu, hurrengo hitzordua, hemen bertan, datorren maiatzaren 12an izango da, eta Itziar Minguez izango da aste horretako poeta gonbidatua, Barakaldoko poetaren poesia gaztelera zentzuteko aukera izango dugu egun horretan. Bien bitartean, zaindu asko eta lastar arte. Agur. Eskerrik asko.